zen. Gaur iko da un test txiki bat. Eta gero, hona eto zeitan lortu da mutikazte. Eta zelta izan, zer gatik ez dut zuzen zen? Fona egin. Eta, nire nire urun bat zezen eko dut, baina, fona egin, hori eskuzartu, hori horna eman da, hori kostara egin. Eta, baina, erabak egin azuen, fona ekan egin, eta berneko plantxa, zei hori dutzen egin pasan egin, forma bat egin. Eta, nire urun zen, Eta, gero, hor dut erdi biten informatik. Seiak bat egiten hori izan den, hor dut erdi bakutsak izan den. Baina gauza bat eta zarritu nahi zena da, dela
erosia da gaur egungo taulakin, ba hau hotela gelditzea. Taulak, ba, gilatzeko ditzen dugune, ba, area, ba, zabalago izaten dute, eturriak, karratu, ba, baina bestela oso gustu da, esperientzia nekin. Neu bixau. Se? Neu bixau. Hau, eta txan, bai.